bai, lankidetza era zabalenien elkarlana hori azpimarratuko nauke. Bagarako garai horrek apur bat nostalgiakin bizi dut. Garai ilusionante bat izan zen, intensua eraberien, erronka potoloa genitxuen eskuartien, eta egisa da jende pila bat ezautu gauela, eta harreman osonak genitxula, ez? Eta eraberien asko ikasi gauela, eta nostalgia puntu hori badaukot barruen, bai. Lankikin zauen ekarpena bagaran, nik uste dut lankizen zela parte importantea bagaran, ez? Sustatzaia izateaz gain uste zutabe be izan zala. Esango nuke batez be ikerketan eta ikerketa ekintzan inzauela ekarpen handixea bagaran. Ikerketa berak esaten dauen horretan eduki inguruen, kooperatiba gintzan inguruan, hezkuntzan inguruan, eta ero ikerketa ekintza gehiago sustapen arloa deitzen geutzen horreitan, ez? Nola hori, ez? Ikertu bai, eta gero hori nola jartzen du martxan, nola ingo prozesu horrek, eta horretan ekarpen handixea izauela lankik. Daukoten horitzapena esan oso ona da, horraitzik esan dut lehenpe, ez? Nostalgiarena, harremanak onak ziren, elkar asko egoten gitzen, esango nuke familixa bagitzela. Bagaran be lantaldia txiki samarra zan, eta lankin be lantaldia izan oso handiza, orduan, eta askotan egoten ginenez, harreman oso estua egon zan, eta oso horitzapena dauko. Nabarmenduko neuke, igual, lantaldian profesionaltasuna, ezagutza, eta batez be harremanak.